Izama orain dela 3 urte sortu genuen, 5 partia bi gara, eta lau euskaldunak gara, eta gero batek euskara apurtxo bat ulertzen du. Gure kantak gehienak euskarazkoak dira, baino baitu ere erdarazko kanta eta ingelesezko kanta. Eskabidean taldea sortu genuen, sortu zen 2011 urtean, urte amaieran, eta gaur egun 11 kide ditu, zinetatik 10 euskaldunak diren, eta beste batek ez daki euskaraz. Behintzat ez du hitz egiten eta ulertu ere oso gutxi. Eta gure kanta guztiak egun euskaraz egiten ditugu. Txorradaren bat kenduta, bai? Baina bai, oro har guztia euskaraz egiten dugu. Eta hartutako autu bat da, ez? 11 garen arren, zientatik 10 euskaldunak garen, gure arteko harremanak gaztelera utxan dira. Egia da, komunikazioak, ez? Komunikazioak, taldearenak, eta egitazten den oro egitazten da euskaraz eta gaztelera beti, eta gainera euskarak baduren tasuna beti, baina gerora harremanak, Iruñerrian gientan getatzen den moduan, gaztelerazkoak dira. Ez dugu euskaraz egiten, eta euskara ulertzen ez duen pertsona hori ezagunean ere gure artean erdaraz egiten dugu. Imaginatzen dut izango dela, hasiera batean horrela ohitu ginelako. Orduan aldaketa hori ematea zaila da, zaila da. Baina kontziente gara, euskara zein dezakegula, aukera hori daukagula, eta ez dugula aprobetxatzen. Pues hori, gure arteko harremanak, osea, da pixkat kontra jartzen gara, ez? Osea, alde batetik egiten ditugu letrak euskaraz, ez? Euskara bultzatu nahi dugu bide horta, baina gure artean ez dugu euskaraz hitz egiten. Orduan, karo, zerbait gaizki egiten ari gara, ez? Nire ustez. Eskabideanek erabaki zuen euskaraz sortzea edukia, hasieratik erabaki zuen euskaraz sortuko zuela edukia, ez dakit inertziaz, ez? Garaiko inertzia zen, orain dela, zakit zenbat urte, ja, 7 edo, zakit, mundu guztiak egiten zuen euskaraz gure giroan, ez? Abestiak euskaraz egiten ziren, eta gu batu egin ginen besterik ez zenuen berez autokontziente bat ez zen izan. Baina gerora bai bihurtu zela autokontziente bat. Ikusi genuen ingelera ez zela gurea, gaztelera ere izan zen saiakera huts bat, eta euskaran tinkatu ginen, eta ez da pixoik autu, ez da nola nahiko autua, bada ere autu nire ustez kulturala eta politikoa ere bada. Abestea euskaraz. Zan ere, horretik izaten dugu jarrizketetan, euskaldunok ez badugu euskarazko abestirik egiten, euskarazko kulturarik sortzen, nork sortuko duen gure partez ez. Guztiok sortzen dugu ingelesen kultura, baina euskaldunena ingelesek ez dute sortuko. Nabari da direla nolabait bi errealitate bereiziak, ez? Alde batetik norakoak diren gure arteko harremanak taldeetan, eta beste alde batetik nola sortzen dugun kultura taldeok. Nik uste dut, Iruñerrian talde gehienok euskarazak egunok bintzat, kantak euskaraz egiten hasten garela ere inertzaren gatik. Aipatu zuen bezala. Gure referenteek euskaraz egiten dituzte kantak eta azkenean batira. Piskat jarraitza gatik. Nik uste dela baita ere euskaldun identitate aldarrikatzeko modu bat. Ez? Osa, nahiz eta gure artean harremanetan euskaraz ez hitz egin, musikaren bitartez identitate hori ere markatzen duzu. Eta hori izan daiteken ikuste zergati bat, baita ere. Bai. Baina sortzen da nolaiteko betiko paradoxa, ez? Bai, osa. Nola aldarrikatzen dugu euskalduntasuna, baina euskararik egin gabe. Da, osa, eske hau ikusten da Euskal Herri osoan. Eske daizu barria da. Baita ere gure dinamikak aldatzea, osa, txikitatik izan ditugun dinamikak aldatzea zaila da, ez? Gure heziketa osoan zehar, gure inguruko pertsonek, erdaraz hitz egin badigute edo erdara gure inguruan gehien bat egon baldin bada, ez dakit dinamika hori aldatzean ikustere zaila dela. Zaila da. Osea, oso zaila da. Baina ere posiblea da, eta nik gertu-gertuko kasuak baitut eta nik pertsonekin ere lortu izan dut. Kuadriako guztien baitekin, hortik aurrera euskaraz mintzatuko gara, eta hasieran noski oso txia dela, eta ez dago jarriak hortasunik, ez dago koinarik, ez dago txisterik, ez dago... Baina urteak pasa gala, moldatzen zara. Ez dauten ditu kuadria osoak,
Euskaraldiaren arira euskalduntzea lortu zutenak. Baina nik uste esfortzu kontua ere dela, bai individualki egiten dugun esfortzu, bai taldeko esfortzua, ez? Bai da faktore asko, ez? Nik ikusten ditut beti, batetik kontzientzia falta izan daiteke bat. Nagikeria edo alferkeria, bai. Eta beste gauza ezberdina dena, utzikeria. Osea, utzikeria, euskaldunen gazten artean, utzikeria dago, uste dugu ja, euskara salbatua dagoela, nola bait, ez? Ez dago kontaktu gehiagin. Nik uste aldaketa hasi behar dela gure aldetik, gure harremanetik. Osea, talde harremanetik. Ez publikora begira, baita ere, baina lehen bizi hasi behar dela gure partetik. Osea, lehen esan dudana, individualki eta kolektiboki. Lehen aipatu dut utzikeria, eta utzikeria gainditzeko baliabide bakarra da alegina. Eta beti izan da. Eske, alegina egin behar da. Eta guretzat, alegina da hitza, izan ere, kostatzen zaigu. Kostatzen zaigu, ez gaude oiturik, hor bada nora baiteko barrera bat, ez? Eta pentsatu behar dugu, eske, gure jariakortasuna. Ez da berdina euskaraz edo gaztereraz. Ez da berdina. Gero, lagunarteko harremanetan bai ikusten dela, ba, zu komentatu zuna, barrera bat. Osea, azkenean, beste realitate bat da. Eta nik ulertzen dut baitare, nire lagunarteko harremanak, gehienak, erdaldunak izan badira, ba, hor ere, barrera handitzen dela. Baina, zuk esan duzuna, nik uste, klabea dagola, aleginean, esfortzuan, osea. Eta ere, beste galko bat, uste dut dela guztiok batera jote. Ze kuadrillan bik erabakitzen baldin badute, eta gero geratzen gara pote bat hartzeko, eta bost baldin bagaude, eta hiru aritzen bada gazteraz, beste biak ez dira ez da haien artean ere euskaraz arituko. Izan behar da talde ekimena. Talde dinamika. Talde ekimena, eta guztiok kontzientzia hartzea, eta guztiok batera egitea arraun zentzu berean. Bestela, eske da ezinezkoa. Igual aurrenako pausua, hori da, euskaraz akigunon artean, ba, hori da, osea, beti sartzen garela, ba, eske ez dakit nor, ez dakit euskaraz, eta orduan, osea, nire ustez hori da aitzaki bat, argi eta garbi, osea. Kudeatu daiteke egoera hori, zeinetan batek ez dakien, kudeatu daiteke, eta badira egiten bideak. Nik uste dut aukera bat izan daitekela, entxeiotatik astea, hori da, alde batetik. Orduan, nola, mintza kuadrian dinamika zertan oinarritzen da. Astean behin, kuadrilla bat elkartzea, bai, eta egun horretan euskaraz egitea. Zergatik ez dugu hori trasladatzen entxeiotara. Hausnarketa egin behar da. Hausnarketa egin behar dugu guztiok. Azterkeria gainditu, bilera bat egin, eta hausnarketa bat, eta konturatu zein puntura arte garen hipokritak, eta zein puntura arte askotan egiten dugu aldarrikatzen dugunaren guztiz kontrako. Eskerraitate. Igual aurreneko pausua da euskararen gaia mai gainean jartzea. Bai taldekoekin hitz egin eta esatea batira. Zer gertatzen ari da? Zergatik denok euskaldunak izan da ez dugu euskaraz egiten. Denok edo bueno, gehienok. Bai. Bai. Zalantzari gabe. Pausu bat da, pausu txiki bat, baina eman behar da hausnarketa eta gerora ja estrategia bat planifikatu, kontzientzia hartu, nahi izan ez gero, akuitzak berea. Baina hausnarketa erreala egin. Erreala, ez pari da bat gertatzen denean, gertatzen dena kuadrietan. Venga, ibarro tal, ez dakize, baina hasi bargara gaur euskara solasten da. Jarraitasun eman. Hori da. Bai, serio. Hausnarketa, serio.